hospitalian bertan bebai egin dut negar, baina hasieran etxean, bai, gabetan, asko. Baina nietzako hor negar hori laguntzen dit. Ze hor asko botatzen dut eta hurrengo egunerako prest. Eta aldatzen ari nintzenean aldagelan, malkoak ateratzi zitzaizkidan, ez jakintasuna eta beldurraren, hori, mezkla bat, ez? Batean konturatu nintzen bezan duen, baina negarrez nago. Nire burua hazin zen pentsatzen, baina zer izan da hau, zer da hau? Hau horrela zipa da, zer gertatuko da bi arretzi, jo? Nire lehenengo pentsamentua izan zen, jarraitu behar dugu lan egiten, hemendik ateratzeko. Laugarren bosgarren urteko egoilarrak ja bihurtu ginen beste eskupare bat eta beste mediku bat lanerako prestu, noski. Neri gogorren egun haietan suertatu zitzaidan bakarrik egotea. Ze ni Gasteizen bakarrik bizi naiz, eta, etxera itzuli normalen ez dituzu gauzak etxera eramaten, laneko gauzak etxera eramaten, baina garai hartan ekiden ezina zan, ez? Eta horita, nik uste momentuan ez nintzen oso konstiente, baina orain atzera begiratzen detenean nik uste dut oso tristen egola. Etxean egonean oso tristen egola, bai. Urte bat izan da eta oso gogorra izan da. Eta ez batuzu bizi horrelako gauzak ez baituzu bizi, zaila da ulertzea zer daukagun, hasi ginenean pandemiarekin ematen zuen dena fikzio pelikula bat zela. Eta tamalez ez da hori. Zaiatzen zara eramaten ahalik eta hoberen, baina zaila da, oso zaila. Batzuk izan dituzte bajak, depresibo edo ansietate, batzuk izan dira psikiatra baten gana joan direna hitz egitera dena askatzeko, ez? Zu joan zara? Ez. Batzutan pentsatu dut, baina ez naiz joan. Igual, hori, ez egoke gaizki, baina bueno. Ni lehendik juten nintzen psikologa baten gana, harremana neukan eta gustatzen zait gainea. Eta hau gertatu eta gero, momentuan ere, deitu nion esateko nola sentitzen nintzen zalantza asko neukala, zerrein ez daki, eta aholkua edo bintzate, deitu nion, eta gero ere konpartitzeko bintzat. Azkenien ni prozesua indeban, usteot, bakarrik, ez? Zerrestasuna dekot barrura begiratzeko, eta onartzeko, eta ateratzeko, eta kontatzeko. Baina gustatzen zait, ondo etortzen zait. Ikusti da urte honetan ere preskripzio asko igo direla antidepresiboetan, ansiolitikoetan, lo egiteko medikamenduetan, jendea ikusten da nekatua, eta hori, pixkat agobiatua ez zulako ikusten bukaera, gero ere lan arazoak. Gu negarra handia egin dugu, noski. Zakit pasillotatik edo, nik nire lankidekin negar egin eta nire lankidekin negar egin dut ere, bai. Ezin dezulako nahi zenuke nahi egin. Ez daukazulako sentsazioa, dena daukazula zure kontroletik kanpo. Oporrak heldu zirenien, orduan etorri zitzaidan joia. Nik usteot, jan lasain egonean, emozio horiek barruan egon zienak, porke ateratzen hasi ziren. Eta, gora bera asko geukin itun. Bildurrak, orain etzea guaz, aserrea, berriro bueltatuko gara, ezin eskua da, hor, genian nerearekin, hau, dena estremotara, ez? Urte bete pasau da, eta nik uste dut oin hauela hasieran baino txarrau. Txarrau nauz, luze itxen da, ja. Eta
Eta azkenean da pixutxua, ez dakit. Jo, azkenean txejat ja, pixutxua, baina dagoelako jentia, askok ez dauela ondiokan neurrixak beteten, eta ikusi biogu, orduen eroi bezala, esan ipinizuzkoen horreik ez, jarraitzen dugula berdin, eta azkenean, ondiokan lana dator, gure gana dator lana, eta jendia ez da konstiente, eta urte bete pasau da. Nik uste gure burua ez dugula eroitzat. Guk gure lana egiten dugu, eta gara hartan ere gure lana egiten genuen. Ez dut uste nire lankidetatik inork esango duenik eroia garenik. Eta orduan, saskantzautaz, ez zu jarraitzen duzu gauzak ondo hitzen, eta dau jendia goraino dauela lanian, eta ikusten duzu beste asko da zela hitzen gure dauena. Eta hori da benetan nekia emuten dagoena, edo ikusten duzula ez duzula joer. Osa, dauen jentia atope lanian eta urte bete pasau da, eta zu jarraitzen duzu hitzen gurosuna. Ez gara urten behar inoiz.